8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Kongresuko berdintasun batzordeak errefusatu egin du astelehen honetan PSOEk translegeari egindako proposamena. 16 urtetik berakoen sexua erregistroan aldatzeko epaile batek baimena eman dezan. Hala ere, beste aukera bat izango luke zuzenketak arauan sartzeko ganberako osoko bilkuran eztabaidatzen denean. Ministroen kontseilutik ateratako testuaren arabera, 14 urtetik berakoen eta 12 urtetik gorakoen kasuan baino ez du epaile batek esku hartu behar, izan ere, 14 eta 16 urte bitartekoen artean baino ez du guraso edo tutoreen bertaratzea eskatzen. Unidas Podemosen oposizioak PPren eskutan uzten zuen PSOE ekimena onartu eta arauan sartu nahi bazuen, azkenean popularrak ez dira abstenitu eta zuzenketaren aurka bozkatu dute berdintasun batzordean gainerako taldeekin batera. Hala, PSOE izan da bere proposamen propioa babestu duen bakarra. Bestalde, Durangoko azokak ohiko formatua berreskuratu du aurten urte biko edizio ez ohikoaren ostean. Hilaren 7an zabaldu zituen ateak igande gauean itxi aurretik eta Gerediaga elkarteak egun hauetan bizi izandakoaren balorazioa eman du jakitera. Elkargunea berreskuratu izan ospatu dute batez ere, bata salmentak historikoak izan direla, hala poza agertu dute erakusmaien atzean lanean egon diren saltzaileek ere. 57. edizioko Durangoko azokako 5 egunak oso jendetsuak eta giro onekoak izan dira, landako gunean eta baita azokako guneetan ere. Gainera, ikasle goizak eta gazte standak izan duen erantzunarekin pozik agertu da azoka. Gabon, Gerediagaren esanetan eztanda egin du azokak edizionetan, bisitari, salmenta eta giroari dagokionez. Gehiago jakiteko Inigo Esposito Gerediaga elkarteko kidearekin egin dugu gaurkoan konexioa entzun. Esan aurre ikuspenak beteta eta pozik gaude. Azokako 57. edizionen balorazio positibo bat egiten dugu. Urte bi ezoikoak izan dira, eta urten kulturaren plazak ohiko formatua berreskuratu du, eta 5 eguneko estanda bat bizi izan dugu Durangon, ospatzeko urtia izan da, berriz elkartzekoa, kulturaren plazai berriro ere bizi eman dio, eta giro hori egunero sumatu dugu azokan, eta oso eskertuta gaude. Eguerdiko magazinean Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta berak halaxe iritzi dio Durangoko 57. azokari. Esan aurten ez naiz asko ibili, asteazkenean izan nintzen, baina lan kontuekin lotuta ibili nintzen, orduan ikusmiran ibiltzeko nahi baina denbora gutxiagorekin. Baina, entzun dudanez, ikusi dudanez, etxekoak ere izan dira eta jendetza, giro ederra, eta gainera espazio bat berreskuratzearen sentsazioa, pandemia osteko aje luze honetan, berriro ere jendetsu eta plazan bagarela adierazteko gogoz nik uste dut. Gaiz aldatuta beste 40 gorpuzkin aurkitu dituzte Urduñako espetxe frankistan. Egin dituzten desobiratzeek jarraipena ematen diote 2014an hilerri horretan bertan hasitako lanari. Orduan 14 biktimaren gorpuzkiak erreskatatu zituzten udalerri horretako kontzentrazio esparruan eta ondorengo espetxean hil ziren presoak erreskatatzeko eta identifikatzen saiatzeko. Hil zirenetik igarotako denborak identifikazioa zailtzen badu ere, Jaurlaritzak frankismoaren biktimak identifikatzeko programa bat du zabalik, Gogora institutuaren bitartez. Institutuak kontaktua du Urduñako espetxe frankistako biktimen 36 familiekin eta 17 DNA lagin ditu dagoeneko. Desobiratze lanei esker, Bizkaiko hirian dagoen espetxe frankistaren 40 biktima aurkitu dituzte jadanik. Guztira, kalkuluen arabera, 225 pertsona hil ziren lehenengo kontzentrazio esparru batean eta gero espetxe batean.
Bosgarren egunez, Donostia ospitalaren aurrean elkarretaratzea egin dute Donostialdeko esiaren zerbitzu buruek, beren karguetatik kendu zituzten arduradun medikuak berriro har ditzatela eta osasun sailak beren iritzia kontuan har dezala eskatzeko. Hala ere, oraingoz ez dute deirik jaso. Legebiltzarreko osasun batzordera sartu aurretik, kazetariek gai honen inguruan galdetu diote Gotzone Sagardui osasun sailburuari, baina ez dute erantzunik jaso. Legebiltzarrean aldiz, Osakidetzan euskararen erabilera normalizatzeko plan aurkeztu du gaur Gotzone Sagarduik. Agerraldi horretan bertan Donostialdeko esiaren egoerari buruzko informazioa emateko prest dagoela berretsi du sailburuak entzun. Aipamen batzuk eman direnez Donostialdea esiaren inguruan esatea nik neuk agerraldia eskatua daukadala, horri buruz hitz egiteko eta orain artean egin izan duan bezala egin biltzarronek deitzen nauenean etorriko naizela emateko behar diren azalpen guztiak. Orain artean egindan bezala. Talderen batek esan du bideekin hitz egin beharra nuela, talde horrek epek konkretuan beti esaten du lehenago han hitz egiten dudala, lehenago hemen hitz egin behar dudala, baina han hitz egin zin, hemen hitz egin berdin antzeko emaitzaz, zenik esaten dudana gutxi entzuten du talde horrek. Hitz egin du Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, gaur esan duenez antolaketa aldaketak egitera behartzen du Osakidetzak une honetan bizi duen hazkunde krisiak entzun. Si hablamos de una máxima joya de la corona es Osakidetza. ¿Por qué? Lo hemos comprobado en pandemia. La salud nos iguala a todas y a todos. ¿Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias? ¿O en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles? Nazioartean egoerak mereziko balu hauteskunde orokorrak aurreratzeko aukeraz mintzatu da Dina Boluarte Peruko presidentea. Malkartsua izan dira haren izendapenaren lehenengo egunak. 5 egun besterik ez dira igaro kargu hartu zuenetik eta herrialdeko hauteskunde orokorrak aurreratzea proposatu du 2024ko apirilera hain zuzen ere. Datozen egunetan bidaliko dio lege proiektua Peruko Kongresuari akordio bat lortzeko. Berez, 2026 arte goberna dezake Boluartek, orduan amaituko baita Pedro Castillo presidentea izan denak hasi zuen agintaldia. Era berean, hemendik hauteskundeak egin arte, sistema politikoa erreformatzeko legea bultzatuko du Boluarteren gobernuak, sistema demokratiko efizienteagoa, gardenagoa eta parte hartzaileagoa ahalbidetuko duena. Bukatu da Durangoko liburu eta disko azokaren 57. edizioa eta antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Aiara Durreta. Kultur estanda izan da Durangoko azoka. Durangon kulturaren plazari berriro ere bizia emateko giroa egon da. Izan ere aurreikuspenak beteta eta pozik amaitutzat eman dute 57. Durangoko azoka. 2 urteren ostean azokak aurrez aurreko eta murrizketarik gabeko formatua berreskuratu du. Hala Gerediaga elkarteak adierazi duenez ospatzeko urtea izan da aurtengoa. Oro har pandemia aurreko salmenta volumena berreskuratu du azokak gainera eta 5 egunak oso jendetsuak izan direnez, denda digitalaren erosketak nabarmen jaitsi dira aurreko edizioarekin alderatuta. Gaurtik aurrera halaber azokak herri jarraituko du zu non handa ekimenari esker eta Euskal Herriko 122 saltokitan azokako literatur nobedaduak eskuratzeko aukera egongo da. Aurte lehenengo aldiz gainera sortzaileek liburu aurkezpenak egingo dituzte 55 dendatan. Eta hurrengo data 58. Durangoko azoka abenduaren 6tik 11 ospatuko da Durangon.
esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Mugimendu handiko egunak izan dira azokakoak eta Hamaika telebistarentzat ere hala izan da. Besteak beste emakume digitalak Euskal Komunitate Digitalean izeneko solasaldia burutu dute bertoko lagunek. Aiara. Aro digitala abia da, bizikoa da. Emakumek kuantitatiboki naiz kualitatiboki aurrera egin dute espazio digitalean, baina eragozpenak eta arrakalak ere agerian geratu dira. Bada Hamaika telebistak lerro estrategikoa du, genero parikietasuna eta berau garatzeko ahaleginean telebista digitalean. Horrela Hamaika telebista Durangoko azokan izan da eta horrez gain emakume digitalak Euskal Komunitate Digitalean izeneko aurkezpena egin du Hamaika telebistak. Hala genero parekietasuna mugarri, aldutako erreferente direnekin emakumeen ekarpen digitala balioan jartzea izan da mai inguruaren helburua. Baldintza materialen sortu. Izateko, emakumeen bizitza, bizigarriak izateko. Hamaika digitalizazioa egin duen jauzi honetan, emakumeen parte-hartze kualitatibo eta kuantitatibo hori ere, baldintza, aukera, posizio eta erroketatik garen da noski, horrela bat jarri edolako. Euskal Komunitate Digitala zari garenean, egunero sartutetzen dut datuetan, irakurtzen bagoa zela, zer konsumitzen den non, eta Euskaldunak edo Euskal Komunitate hori nola gaude barriatuta, eta horaren zeuturak ari garen eraikitzen digitalaren mundura bat global honetan, ezta? Digital bat ez, gaur kontuan gara, askoz ere konprometitua bat direla emakumeak digitalki ere bai. Hori argazto hori jaso dezakegu analitiken bitartez, eta hortaz konturatu moratzen dira. Eta pixkaltizatzen edo gauza mugak gainditzeko, zanateko telebista digitala datzen mugak gainditu, eta mundu osora, eta komunidade digital euskal mundu osora sartu egiteko. Horrekin lotuta, pagabitzalanak adimen artifizialarekin, eta hori balia duneko nuke, euskal ikasten ari diren erreztasuna jartzeko, horrak diren pertsonek ere musentzibezkoak jarraitu izateko, eta zergaitik ez adimen artifizialak ematen du gaitasuna tapera ere, beste hizkuntza batzuetara, edo batzuetaki teknologikara iristeko. Amaitu da 57. Durangoko azoka. Bostegunak oso jendetsuak eta giro onekoak izan dira landako gunean eta baita azokako guneetan ere. Gerediaga elkarteko komunikazio arduraduna den Inigo Espositok egin du balorazioa entzun. Zenolako zaporea utzi du aurtengoak? Egia esan aurre ikuspenak beteta eta pozik gaude. Azokako 57. edizio honen balorazio positibo bat egiten dugu. Urte bi ezoikoak izan dira, eta urten kulturaren plazak ohiko formatua berreskuratu du, eta 5 eguneko estanda bat bizi izan dugu Durangon, ospatzeko urtia izan da, berriz elkartzekoa, kulturaren plazai berriro ere bizi eman dio, eta giro hori egunero sumatu dugu azokan, eta oso eskertuta gaude. Igarri da baita ere jendeak eman duen erantzunean, ez? Bisitari kopuruan, ez? Zen nolakoak izan dira aurtengoak? Bai, azokako 5 egunak esango genuke oso jendetsuak izan diala, etengabe izan da bisitarien joan etorria egun guztietan, egunero landako gunea beteta egon da, eta nabarmentzekoa abenduaren 8 izan dela egunik jendetsuena.
azokako gune guztioetan ere aforoa bete da ekitaldi askotan, azokako autobus zerbitzua ere handitu behar izan da eskariari aurre egiteko, pixka bat hori argazki orokorra bisitariei dagokionez eta ekitaldiei eman zaien erantzunei dagokionez. Durangoko azoka bete-beteta ikusi dugu egunotan, baina ikusleak izan dira edo erosleak ere? Salmentei dagokionez, hainbat parte hartzailek nabarmendu dute edizio honetan salmentak oso onak izan diala, osasun krisia heldu aurreko kopuruetara heldu diala eta askotan ere gainditu dutela, sormen lan ugari agortu zaizkigu, ibilbide luzeko sortzaileen kasuan, baina baita artista hasi berri askoi ere, eta zalantzari gabe kulturzaleek aurrez aurreko azokaren autua egin dute online dendan aldean. Hemendik aurrera ez, eta baina azoka amaituta, datorren urterakoari begira bai, baina erronka ez berriro ere, eta aipatu duzuenez, azoka ez dadila oasi bat izan ez, nola egin hori urtean zehar edatzeko? Egia da, hausnarketa hori dela, eta erronka hori dela ez, azkenian, 5 egun hauetan bizitako estanda horri, nolabait ere ez etetea. Eta Euskal Herri oson zehar zabaltzia ez, azkenian bai herriz herri eta hiriburuz hiriburu, nolabait ere Durangon sentitu dugun komunitatea hau zabaltzen jarraitzea. Hori, da dena den badaukazue data jarrita, datorren urterako, ezta? Bai, atzo itxira ekitaldian iragarri bezala, 58. Durangoko azoka abenduaren 6-tik 10-era ospatuko dugu, eta orain baloratzeko unea da, ondo egindako gauzak ikusi, gaizki egindakoak hobetu, eta edizio berri bati heltzeko gogo biziz gabe baita. Musika zuzenean saioko lantaldea ere izan da Durangoko azokan, eta hainbat sortzaile eta musikarirekin batera izan da Koldo Otamendi aurkezlea, elkarrizketak egiten, eta azken nobedadeak aurkezten, esaterako Zea Maiz taldearekin izan da disko berria eskutan. Zea Maizek ere disko berria duz, Durangora ekarri duen emaitza, Bininon eta Zen argitaratu dute, zer topa dezakogu bertan? Egia esan danetarik, daukagu menu degustazioan itzela, azkenean egin dugu Samara abesti, 5 ekoizle ezberdinekin, 4 estudio ezberdinetan, orduan badago dantzatzeko, badaude abesti lasaiagoak, badaude abesti rockero punkiagoak, eta elektronika ere, orduan uste dut dagoela danetarik pixka bat, eta gainera hori leku askotan probatutako gauza ezberdinekin. Ruben, horietako kantu batzu ja dagoeneko argitaratua daude, beste batzuk ere berrikuntza dira, ez? Bai, hori da, joan gara abestiak ateratzen, egiten genituen einean, eta holan egin ditugu bikoteak. Eta ziren Adore, Suborrokasi, produktore batekin zeudela eginda, gero, ez dizu esango titulu guztia, baina holan taldeka, binaka. Eta ja diska osatzeko faltatzen ziren 4 abesti edo. Pare bat Aritz Aranburu Bilboko produktore batek, esplizazpizazpiko abeslariak ekoiztuta, eta beste biak ziren... Beste bat Paco Lokorekin egindakoa, bata da justo Rozalenekin egin genuena, baina berriro grabatuta dago, eta Adorekin menakuraia bestia, azkenan diskoari titula ematen diona. Imaginatzen dut diskoa kalean, zuzeneko omenaldiak etorriko direla, dagoeneko aurkeztu duzue afitxa, kontzertu pila bat, edo dietako asko Euskal Herritik kanpora. Bai, Euskal Herrian hasten gara Miarritzen eta Balen, Otsaiak 11, eta gero ja beste datak ez dakizkita, Madrilera goaz, Oviedo bebai, gero Galiziara bebai, Alemaniara, Bartzelonara, Bilbo, Donosti, Iruña eta Gasteiz. Horrekin godoguz maiatzera arte, eta gero, datorrenak joango gara ikusten. Baina hori da, daukagu pres hasiera bira izango dana, Adorekin menakuraia disko aurkezteko. Baderki, kontzertuan ikusten gara, eskerrik asko. Venga, musu handi bat.
Durangoko azokan gaurkotasun handiko aldarrikapenak ere biltzen dira. Esaterako Euskal Gizartearen babes zabala duten eskaerak Euskal Presoen aldeko manifestazioa egin dute Durangon sarek deituta giza eskubideen nazioarteko egunean. Sareko eledunek Espainiako Auzitegi Nazionalaren jarrera salatu zuten eta mendekuan oinarritutako erabaki judizialak hartzea eta eskuin mutur politikoaren postulatu politikoak bere egitea leporatu zioten. Giza eskubideen eguna den honetan, Durangon bildu gara hirugarren graduen erregresioa salatzeko. Egun Eusko Jaurlaritzak 33 presori arrezagutu die hirugarren gradua eta beraz erdi askatasuna. 33 horietatik Entzutegi Nazionaleko fiskalak 23 helegin ditu. 23 horietatik 6 berriro ere espetxera bidali ditu bigarren gradua arrezagutuz, eta oraindik ere 13 daude ebazpenaren zain. Beraz, nabaria da, Entzutegi Nazionalak muzin egiten diola presondegietako profesionalek hartzen dituzten erabakiei, era sistematiko batean, eta eslegezko era batean, eta beraz, dei egiten diegu, eragile politiko, sozial, sindikal, eta nola ez herritarrei urtarriak 7an egingo den manifestazioan parte har dezaten duen. Urtarrilaren 7irako deitutako manifestazioaren atarian, sare herritarrak gabonetan ere mobilizatzeko deia egin du. Plataformak azaldu du Euskal Presoek salbuespeneko neurriak jasaten dituztela oraindik ere eta gradu progresioei eusteko eskatu du. Abenduaren 24an manifestazio bat egingo dute Gasteizen eta abenduaren 31an mobilizazio bana abiatuko dute Basauriko eta Martuteneko espetxetatik. Uztailaren 23an Akizen trenbidea blokeatu zuten 9 herritar epaituko dituzte ostegunean Akizeko auzitegian. Ipar Euskal Herriko errepide sarea blokeatu zuten, Jakes Esnal eta Jon Parot Euskal Presoak baldintzapean aske utz ditzatela eskatzeko eta Frantziako gobernua gatazkaren konponbide prozesuan urratsak egitera bultzatzeko.
Aipatu dugunez, 5. egunez, Donostia ospitalaren aurrean elkarretaratzea egin dute Donostialdeko esiaren zerbitzu buruek, beren karguetatik kendu zituzten arduradun medikoak berriro har ditzatela eta osasun sailak beren iritzia kontuan har dezala eskatzeko. Oraingoz, ez dute deirik jaso, Aiara. Osakidetzak Donostiako esiko zerbitzu burua kargugabetu izana zerezana eman du. Osakidetza krisi betean dago. Osasun langileek eta herritarrek Jaurlaritzaren eta Osakidetzaren kudeaketa salatu dute eta kargugabetu zituzten eta euren dimisioa aurkeztu zuten langileak euren postuetara itzultzea eskatu dute. Egoera kezkagarria dela ohartarazi dute eta horrek eragin zuzena du langile eta herritarren mobilizazioetan. Izan ere, Osakidetzaren eredu vertikala kezkatzen die langilei. Osasun sailari erabakitzeko gaitasuna aitortu arren beharginek uste dute erabakitzeko gaitasuna izan beharko luketela. Gainera, Osakidetzako langileen behin-behinekotasuna ere kritikatu dute. Feliz Zubia, Donostiako ziuko burua. Baina iruditzen zaigu egoera kezkagarria dela eta horregatik ari gara mugitzen. Osakidetzaren eredu vertikalak asko kezkatzen gaituela. Eredu aldatu beharra dago. Noski ardura duenak erabakitzeko ahalmena ere behar duela. Eta onartzen diogu gaitasun hori eta gainera osasun sailari eta Osakidetzari horretarako gaitasuna duela eta behar duela eta erabakitzeko ahalmena beraiena dela. Baina horrekin batera gure iritzi ere kontuan hartu behar dutela iruditzen zaigu, ze pazientearen aldamenean gaudenak geu gara eta gure iritzia kontuan hartu gabe gaizki goazela iruditzen zaigu. Osakidetzaren pertsonal politikak ere kezkatzen gaitu. Ezin da inbesteko behin-behinekotasuna izan, langileok tratu hobea behar dugu, eta hori alez baldin bada horrek ere kalitateari eragiten dio, ez? Eta 3 printzipio hauek kontuan hartuta, iruditzen zaigu arazo ez dela Donostian fokalizatu behar. Osasun sistema guztiak duen arazo bada, urtetatik datorren arazo bada, eta hau ez da berehalakoan konponduko, eta gu formula magikorik ez dugu. Baina lanean gabiltzan profesionalak albora utzita, gaizki joango da. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu. Zerbitzu buruek euren proteste utzi diete goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian. Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartitzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorioz zuzendaritza talde ia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardui osasun sailburuak agerraldia egin zuen esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du. Eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buren aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen astelehen honetan egin duten bezala. Zerbitzu buruez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek. Kargugabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testu inguru honetan azken egunotan Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da. Era horretan Iñigo Urkullu lehendakariak gogorarazi du osasun saila eta Osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontze saiatzen ari direla. Baina oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deirik jaso. Era berean kexu dira Eusko Jaurlaritzako osasun sailak eta Osakidetzak ez dietelako erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Zerbitzu buruen hitzetan hurbiltzeko borondaterik ez diote ikusten Osakidetzaren zuzendaritzari. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Legebiltzarreko osasun batzordera sartu aurretik, kazetariek gai honen inguruan galdetu diote Gotzone Sagardui osasun sailburuari, baina ez dute erantzunik jaso. Legebiltzarrean aldiz, Osakidetzan euskararen erabilera normalizatzeko plan aurkeztu du gaur Gotzone Sagarduik eta agerraldian Donostialdeko esiaren egoerari buruzko informazioa emateko prest dagoela berretsi du. Si hablamos de una máxima joya de la corona,
es Osakidetza. ¿Por qué? Lo hemos comprobado en pandemia. La salud nos iguala a todas y a todos. Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias, o en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles. Esan bezala, Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean izan da gaur Gotzone Sagardui, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburua, Osakidetzan abian jarri duten euskararen erabilera normalizatzeko 3. planaren nondik norakoak azaltzeko. Osakidetzako Administrazio Kontseiluak urte hasieran onartu zuen plana eta 2028 arte iraungo du. Euskara normalizatzeko 2003an hasitako prozesuari jarraipena eman nahi diote modu horretan. Euskara planak 3 printzipio osagarri ditu. Pertsonen hizkuntza eskubideak errespetatzea, empatia erakustea eta erabiltzailearen hitsan komunikatzea zerbitzuaren kalitatearen berme gisa eta progresibotasuna helburuak finkatzeko orduan. Idurre Eskizabel, Euskalgintzako Kontseiluko idazkari nagusia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Durangoko azoka izan du hizpide lehenengo eta nabarmendu du espazio bat berreskuratzearen sentsazioa duela entzun. Eta egia esan aurten ez naiz asko ibili, asteazkenean izan nintzen, baina lan kontuekin lotuta ibili nintzen, orduan ikusmiran ibiltzeko nahi baina denbora gutxiagorekin. Baina, bueno, entzun dudanez, ikusi dudanez, etxekoak ere izan dira eta jendetza, giro ederra, eta gainera espazio bat berreskuratzearen sentsazioa, pandemia osteko aje luze honetan, berriro ere jendetsu eta plazan bagarela adierazteko gogoz nik uste dut. Batuz aldatu dinamikaren talde eragilearen inguruan ere aritu da. Euskararen bizi berritze prozesuak 3 zuto dituela esan du, adostasuna, ezagutzaren unibertsalizazioa eta euskaldunentzako erabilera eremu erosoak sortzea. Bueno, batuz aldatu justu martxan dago, ezta? Oraintsu hilabete dela gutxi gora bera sortu zen batuz aldatu dinamika horren talde eragilea, pixka bat ez dakienarentzako uler dezan, batuz aldatu dinamika, kontseiluak bultzatutako dinamika bat da, nolabait eragile, euskalgintzako eragileak, baina baita ere euskalgintzatik kanpoko eragileak, euskararen biziberritze honetara ekartzeko 3 zutoin esan dezagun dauzkala, batetik adostasuna eta bestetik ezagutzaren unibertsalizazioa eta 3. oina edo litzateke euskaldunontzako erabilera eremu erosoak sortzea, edo bestera batera esan da niri gustatzen zait esatea, euskaldunentzako bizitza bizigarriak nolabait eratzea. Orduan, hor eragile asko daude, duela urte bete egin zen dinamika beraren aurkezpena osotasun horren
lehen da biziko ehuntzea, eta orain azken prozesua da, hortik talde eragile bat sortu dela. Eta askotariko eragileak esate baterako, Atletik Fundazioa dago bertan, baina gutun soziala ere bertan dago, LGTBI mugimendua dago, Mondragon Korporazioa dago, hau da, Euskal Gizarteko oso tankera desberdinetako eragileak daude elkarrekin, eta hori da importantea. Erakundeen arteko aliantzen garrantzia azpimarratu du neurri politiko zehatzak eta sendoak ekartzeko ekimen sozialak eta gizartean errotuta egotea beharrezkoa da. Batzutan zalantzan jartzen den arren, Euskal Gizartean Euskararen biziberritze prozesuarekiko adostasun handi xamarra dagoelako. Batzutan gero, nolabait maila politikora edo ez politika esaten diogun eremu horretara eramatea kostatzen den adostasuna esan nahi dut, ezta. Orduan, nolabait gerora neurri politiko zehatzak ekartzeko eta benetan sendoak izan daitezen, ekimen soziala, sustar sozial, jendartean ondo errotuta egoteare importantea da, geroko politikak indartsuago izan daitezen. Eta bultzagarri izan daitezen, batzutan politikari eta agintarientzat ere. Hala ere dio politika alderdi politikoen jokoaren edo hauteskunde zikloek determinatzen duten politika horretatik kanpo ulertu behar dela. Euskararen biziberritzeak politika publiko sendoak behar dituelako, alderdi politikoen eremu horretatik atera behar direnak eta interes orokorrera begira jarriko direnak. Ideia gehiago da nolabait politika esaten diogun alderdien joko horretatik kanpo edo hauteskunde zikloek determinatzen dituzten politika egiteko modu horietatik kanpo. Alderantziz, nik uste dut Euskararen biziberritzeak momentu honetan behar duena politika publikoak direla, politika publiko sendoak, baina nolabait aterako ditugunak alderdien eremu horretatik eta interes orokorrera begira jarriko ditugunak epe luzekoak izan daitezela, horregatik esaten dut eta esaten dugu, hauteskunde zikloetatik kanpo. Eta uste dut hori dela benetan, Euskararen biziberritzea eraldaketa sozialeko prozesu bat da, eta eraldaketa sozialeko prozesuak baldin eta jendartean adostuta baldin badago, ardatzekoak direla, epe luzera pentsatu behar dira, eta etor daitezken erresistentziei egiteko, eraldaketa prozesu guztiek ekartzen dituzte eurekin erresistentziak ere, sendotasunez aritu behar da, eta sendotasun hori oinarri zabal bat eukitzeak asko ematen du. Gai izaldatuta ELAK, LABek eta Steilasek abenduaren 14ko mobilizazioetan parte hartzeko eskatu diete hezkuntzako langilei. Aldarrikapen guztien berri emateko eta hezkuntza lege aurre proiektuarekiko desadostasuna erakusteko mobilizazio eta greba dinamika bat antolatua dute sindikatuek. Dinamika horren baitan, joan den azaroaren 30ean mobilizazioak egin zituzten eta beraien esanetan langileek 60% bat egin zuten grebarekin.
Labek Jokin Bildarratzen hezkuntza sailari exigituko dio jangelen aldeko benetako apustua egitea, lehenbailen bertako langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera deitzea eskatu dute. Bildarratzen hezkuntza sailari exigitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen jangelako langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera dei ditzala. Lab sindikatuak, azken urteotan, jendaurrean salatu egin du jangela publikoak arautzen dituen 2000ko martxoaren 22ko agindua eta jangelarion funtzionamenduari buruz hezkuntza eta zerbitzuen sailburuordearen zirkularra aldatzeko premia. Baina Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak eta Xabier Aizpurua sailburuordeak bi araudi horiek negoziatzeari uko egin diote. Jangela seguro eta kalitatezkoak nahi ditugu, bai langileentzat, bai ikasleentzat, eta horretarako ezinbestekoa da hezkuntza sailak baliabide gehiago ematea. Lab sindikatuak sailari hainbat proposamen aurkeztu dizkio hainbat formularekin, egoera horri irtenbidea emateko. Baina denak baztertu ditu. Hau esanda, Lab sindikatuak Jokin Bildarratzen hezkuntza sailari exigitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen dei ditzala langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera. Bestalde, Mercedes-Benzek baieztatu du Gasteizko lantegian ibilgailu elektrikoak ekoitziko dituela 2025tik aurrera. Irailean aurreratu zien albistea Emilio Titos Gasteizko plantako zuzendariak bere azpitik dauden 200 arduraduni eta gaur iritsi da Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala. Hautzi gurpila izenarekin apustu etxeen aurkako kanpaina aurkeztu du Gasteizko udalak. 14 eta 21 urte arteko gazteei zuzendutako egitasmoak, ekintza ezberdinak, ekitaldiak eta eduki digitalak bilduko ditu. Hautzi gurpila lelopean, Gasteizko udalak eta Elkarrekin Podemos alderdiak apustuen aurkako kanpaina aurkeztu dute. Kanpaina honekin salatu nahi dute substantziarik gabeko adikzioak, besteak beste, ausazko jokoekiko eta kirol apustuekiko adikzio kasuak gizartearen arazoa dela. Izan ere, gazteen 24% iragarri du noizbait jokatu duela azken urtean. Kanpaina 14 eta 21 urte arteko gazteei zuzenduta dago. Izan ere, biztanleria hori askotan jokora eta apustuetara nolabaiteko arintasunez gerturatu ohi da. Benetako kontzientziarik gabe eta adikzio arriskuak berekin dakarren benetako neurria zein den jakin gabe. Kaltegabekoa dela pentsa dezakete, baina ez da hala. Jarduerak, ekitaldiak eta sare sozialetan eta beste plataformetan partekatuko diren edukiak abian jarri dute. Kanpainaren talde sortzailea Gasteizko gazteek osatu dute eta sorkuntza arloko profesionalen zuzendaritza artistikoaren pean lan egin dute. Egindako lanetik adikzio batek sortzen dituen 4 etapak islatzen dira bideoan. Aurkikuntza, amezkeria, galera eta alternatiba. Bideo horiek osatzeko gorputz adierazpenaren bidez, egoera eta sentimendu horien bir sortzen dituzten laudantza sortu dituzte. Y, por ejemplo, muchos de los participantes, el laboratorio de AD, la gente de ahí, nos ayudó mucho como a meternos en el papel
como habían investigado tal, nos enseñaron a cómo meternos y pues había momentos en los que sentías de verdad cómo se sentía la gente que está metida en las apuestas, lo cual te da muchas más ganas de ayudarles a que salgan de ahí, como que salgan de su rueda. Y fue un proceso bastante muy bonito. Abenduaren 15ean, kanpaina osatzen duten 8 lan horiek aurkeztuko dira Gasteizen Kubikaretoan hain zuzen ere. Urruti joan gabe azpiegiturei helduta, gaurtik aurrera Gasteizen hiri autobusak doakoak izango dira 12 urte zazpikoentzat. 12 urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Gasteiz da Euskadin neurri hau onartu duen hiriburu bakarra. Gasteizko alkateak, Gorka Hurtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida hasi zenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta etzen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauza horrela, Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute doainik garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere, eta aurrera eraman dute proposamena. Txartela 5 eta 11 urteko adin tarteko umei emango zaie, izan ere 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Eta bestelako azpiegiturez, erromatarrek Ponpaelo hartu dute berriro, HTaren aurkako desfile erromatarra egin dute larun batean Iruñean. Azpiegituraren zentzugabekeria irudikatzeko parodia izan da, eta datorren urtean, eraikuntzara bideratu nahi diren 71 milioi euroak gastu sozialetarako erabil daitezela aldarrikatu dute. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro, estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAen 151, 385 milioi euro, eta salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara, hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Bestaldetik botatako zuhaitzak basotik atera ahal izateko pistak eraiki beharrean, aireko kable baten bidez jasotzen dituzte zenbait lekutan teknika tradizionalak mendi eta basoetan eragiten dituen kalteak murriztuz. Euskal Herrian ere probatuko da teknika berritzailea Neiker taldearen eskutik. Moztutako zuhaitzak basotik ateratzea ahalbidetuko duen tirolina bat probatuko dute Euskal Herrian lehen aldiz. Europar Batasuna finantzatutako Neikerren Life Urbaso proiektuaren baitan kokatzen da, eta horrela lurra igatza ekidi nahi da. Pirinioetan tirolina moduko kable bat erabiltzen dute pinuak ateratzeko, eta laster Kataluniako teknologia eta baso zentroarekin hitzarmena sinatzea espero dute Euskal Herrian ere probatzeko. Gaur egun zuhaitzak mozteko eta basotik ateratzeko motozerradun buru bat duen prozesadore bat erabiltzen da, zuhaitza bota eta azala kentzen duena. Arazoa da prozesadoraren besoa enborreraino iristeko pista eta sarbide asko ireki behar direla makina astunekin, eta horri enborrak lurrean arrastatzea sortzen den higadura gehitu behar zaio.
Aldiz aireko kableak zuhaitza lotzen du, altxatu egiten du eta basotik hurbilen dagoen pistaraino ateratzeko aukera ematen du. Hala makinek eta zuhaitzen borrek ez dute lurra ukitzen eta beraz ez da narriatzen. Austrian jada sistema hau indarrean dute. Kableak 200 metrotik behin basopistak izatea ahalbidetzen du. Pistak 10 edo 20 metrotik behin eraiki beharrean, ohiko sistemarekin beharrezkoa den bezala zuhaitzetik gertu iritsi ahal izateko. Kablearen beste abantailetako bat eramangarria dela da, izan ere ekipoa kamioia sartzen da prozesadorarekin eta beraz nahi den lekuan instalatu daiteke. Neikerren Life Urbaso proiektuari sistema interesatuta Euskal Herrira ekarri nahi du. Mallandiko eremu batean probatu nahi dute kablea, horretarako Aramaio edo Bizkaiko gune malkartxo batzuk hautagai onak izan litezkela aurreratu dute probarako. Aldiz, Ukrainiako gerrak besteak beste hankaz gora jarri du energiaren mundua eta segurtasunaren inguruko kezkak ziztu bizian indartu du energia trantsizioa nazioarteko energia agentziaren ustez. Hortik, adibidez, energia berriztagarrientzat iaz egindako hazkunde iragarpenak 130 handitu behar izan ditu orain agentziak. Energia berriztagarriak denen ahotan bolo-bolo dabiltza azken aldian. Bai energia krisia dela eta bai energia burujabe izateko bidean. Euskal Herrian hainbat proiektu daude indarrean eta datozen urtei begira beste zenbait egin asmo dira. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoan nagusitu da. Testuinguru horretan Europar batzordeak azkartu egin ditu energia berriztagarrien proiektuak. Esate baterako Repower planaren baitan energia berriztagarriak potentziaren 155 izatera iritsi nahi dute 2030erako. Baina maiatzeko datuek erakusten dute oraingoz energia berriztagarriak 122 besterik ez direla. Berriztagarriak indartzeko bide horretan Europar Batasunak eguzki panelak nahi ditu eraikin publiko eta komertzial guztietan 2027erako. Eta 2029erako utzi du etxebizitza berri guztietan panelak jartzeko bete beharra. Nazioarteko Energia Agentziaren arabera oso urte gutxian 2025 urtean argindarra sortzeko modu nagusia izango dira berriztagarriak. Energia Agentziko Fatih Birol presidenteak adierazi du azken 20 urteetan hazitako adina handituko dela berriztagarrien potentzia instalatua munduan hurrengo 5 urteetan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Txina izango da aitzindari berriztagarrien hazkunde handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako Estatu Batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Kulturarlora salto. Aldundiaren ondare fotografikoa zabaltzeko Arabako Artxiboak sortutako ataria 100.000 argazki digitalizatura iritsi da ostiral honetan. Ekainean inauguratu zen eta bertan 10.000 argazki izatetik 100.000 argazki biltzera igaro da. Foto Araba, Arabako Artxiboak Foru Aldundiaren argazki ondarea zabaltzeko ekimena da. Izan ere, etengabe hazten ari den proiektua da. Aurten, ekainean hain zuzen ere, inauguratu zen 10.000 argazkirekin. 6 hilabete igaro ondoren, bikoiztu eginda volumena eta doako kontsulta eta deskargatzeko argazki historiko gehien dituen Euskadiko webgunea bihurtu da. Atariak 195.000 kontsulta baino gehiago jaso ditu. Irudi kopurua azkenekoz handitzearekin batera, Foto Arabak erakusketa virtual bat erantzi du. 1954an Deportibo Alabestaldea lehen maila igo zen garaikoa. Horrekin batera, espezialistek egindako 5 erakusketa tematiko argitaratu dituzte. Arabaren eta Arabako gizartearen eraldaketa aztertzen dutenak besteak beste. Seguir creciendo tiene una gran importancia. Significa que las colecciones fotográficas del archivo pueden consultarse públicamente, de la forma más accesible posible, tanto para dar a conocer su gran valor a toda la ciudadanía como para garantizar su conservación futura.
Datozen hilabeteetan proiektuak bere edukiak areagotuko ditu eta atarian sartuko dira Eusko Jaurlaritzena, Kultura eta Kirola Ministerioarena eta Europar Batasunarena. Kultura arloan bada besterik, bihar aurkeztuko dute bertsolari txapelketa nagusiko finala Nafarroa Arenan. Larun batean Euskal Presoen aldeko jaialdia Atortxurrok Atarrabiara itzuliko da abenduaren 17an. 27. edizioa aldarrikapenez beterik dator, naiz eta geroz eta gutxiago diren sakabanatuta dauden Euskal Presoak. Egitarau zabala prestatu dute egunerako. Eta kiroletan Euskal Herriko itzuliko antolatzaileek aurkeztu dituzte lasterketaren 62. edizioko 6 etapak. Txirrindulariek Gasteiztik egingo diote lasterketari apirilaren 3an eta 6 egun geroago Ibarren amaituko dute euren ibilbidea. Lehen etapak Arabako hiriburua eta Alabastida lotuko ditu. Aurtengo edizioa ez da Arrate Santutegian bukatuko. Bizkaiko kluben arteko eskuz binakako txapelketako nagusien orezko mailako finala eskainiko dugu gaurko joko zelaia saioan. Han zuzen, Lemoa eta Adiskide taldetako jokalerien arteko partida izango da gaur gaueko 10etan Hamaika Telebistan. Horrela heldu gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Bihar arte.
Ai ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene, orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G